Me vas a reír. Si tú te vas a reír también. Que no, que es un tema serio. Ya. Gaur ekainak 19, 77 urte betetzen dira Frankoko tropak Bilbo hartu eta milaka pertsona erail eta askatasunan mugatu zituztenetik. Euskal Herria Bilduko kideok salatu behar dugu 2002 urte arte udaletzeak hemen omenaldia burutzen zuela, baina azkeneko bi urteetan ez du horretarako borondaterik erakutsi. Guretzako ulertezina eta onartezina den zerbait. Gogoratu behar dugu, eta azkenean hau da hemen gogoratu nahi duguna, frankismoko diktadurak eta Bilbo hartu zutenako ondorioak zeintzuk izan ziren. Zenbat pertsona mehatzatu, erail, kartzelaratu eta torturatuak izan ziren. Eta horretarako lan asko dago egiteko. Bilboko udaletzean duela hilabete batzuk, kuadro frankistak kentzea lortu genuen. Baina, oraindik lan asko dago egiteko. Horregaitik berriro plazamendu egin behar diogu EAJ-ko gobernuari gai hau jorratzeko eta memoria historikoaren legea orain betetzen ez den lege hori betetzeko mai bat, lan mai bat osatu dezala bai alderdiekin eta memoriaren eremua mugitzen diren mugimendu sozialekin Eusko Jaularitzaren txostenak zehazten zituen esparru guzti horiek landu ahal izateko.